1971 otsailaren 11. Gaur bertan ireki ditu ateak eta piztu ditu mikrofonoak Loiolako herri irratiak. Bertan hasi da lanean Josemari Iriondo, Azpeitiarra. Kontabilitatea eramango du hasieran, baina pixkanaka kazetari lanak egitera pasatuko da. Herrietako informazioa jorratuko du lehendabizi eta geroago elkarrizketak eta euskal kulturarekin lotutako gaiak. 1972 urtea. Josemari Iriondo trikitilarien sariketa antolatzen hasi da herri irratian. 1975, Loiolako herri irratia itxi egin dute. 1975ko urriaren 13. Josemari Iriondok ez dok 13 taldea eratzeko bileretan parte hartu du. Bestalde, Julen Lekuona, Lourdes Iriondo, Xabier Lete, Mikel Aboa, Benito Lertxundi, Oskar Bi eta hain ezagunak ez diren beste hainbat abeslari irratira eraman ditu. 1977ko ekainaren 11. Itxumendiko zentro igogailuak atentatu bat jasan du. 1985 urtea. EITBko zuzendari izendatu dute Josemari Iriondo. Bildurra, zensuraren bildurra. Eta bagenuen zerrenda bat, kantantes y grupos prohibidos. Euskarazko letra, baina erderatuta bidalien behar izaten genuen, informazio turismora bidali behar izaten genuen. Isildu nahi gintuzten, da isildu gintuzten, baina 3. egunerako berri antenan geunden. Sekula gehiago ezin izango du Loiolako herriratiak herriarena estanik. Estena, naiz irratia. 3 lagun irrati baten barruan, eta ni sinestu ezinik. Begiratu gora, behera, ezker, eskuin, ezer ere ez. Erpinak eta ertzak ezin ireki. Ez dok ez bat, ez bi, ez 3, baina bada ez dok 13. Horrez dago inor, baina bada zerbait. Norbaitek zerbait esan nahi digu. Gaur gu gaude irratiaren barruan, ea zer kontatzen digun. Josemari Iriondo, ongi etorri, zer modu zaude? Kaixo, ongi etorri ondo dago, ongi. Gaur nik egingo dizut elkarrizketa, zure bizipenak eta istorioak ezagutzeko plazerra izango dugu, sortu dugun txoko honetan, baina zuk zenbat bobina beteko ote zenituen zure elkarrizketekin, zenbat elkarrizketa egin dituzu, Josemari? Asko. Hor bazan Uztarria, Azpeitiko Uztarrian, behin egin ziaten Loiolatik aldegiteko nengoela, egin ziaten elkarrizketa bat, eta elkarrizketa bat, zenbat elkarrizketa bezala egin olten dituen. Eta esan nuen 4.000 esan nuen. Eta gogoratzen naiz, Carmelo eta lankideak esan zidala, ez ote de gehitxo esan. Eta gero kontatzen hasi nintzen, bai, alakotan da, ez 4.000, ez 8.000 edo 10.000 edo gehiago ere, bai. Oso motz gelditu nintzen. 4.000 esan nuen zerbait esateati, baina motz gelditu nintzen. Elkarrizketak, gure garaian, bakizu Loiolako herriratian elkarrizketa asko egiten genuen, eta gero aldi bat izan genuen bidez-bide irratsaioan, egunero ordu batetik ordu bita erdietara, egiten zen bidez-bide irratsaioa, eta hor genuen, ateratzen ginean, 3 lagun ateratzen ginean, geren alkauetea, geren manetofono hartuta kanpora. Eta egiten genuen telefonoan entxufatu, eta elkarrizketak egiten genituen. Kanpora ateratzen, eta bat barruan gelditzen zen, koordinatzeko eta saioa egiteko. Eta hor, kanpora ateratzen ginen 3, pentsa, egunean 3 elkarrizketa egiten genituen. Eta guk bakoitza ginen produktorek geuk erabaki behar genuen elkarrizketa nun da. Askotan trampatxoak egiten genituen. Esate bateko gaur arrasatera jongo naiz, eta arrasaten elkarrizketatukoet Jose Antonio Altuna Txatillo alkate zegoena, geho elkarrizketatuko ditut Juventud Deportibako denokeko norbait, eta geho alako, hau da, alkarren hurbilean biltzen genituen, baina ala ere egunean 3 elkarrizketa, eta hori kontatzen, eta elkarrizketak ziren, hori 10 minutuko, 10-12 minutuko elkarrizketak. Eta hori kontatu ezkero, asko bai. Eta kutxunen ez dakit, baina Oteizari egin zenion behin elkarrizketa, baina elkarrizketa hori norbaitek ezkutatu zuen.
Ni badakin nork izkutatu zuen, da Oteizarekin gaina kastillanoz egin nuen. Ah, Nire bizitzan bi elkarrizketa egin dituen kastillanoz. Bat egin nuen pasiotartan, San Pablo de la Cruz jaia zela eta egin nuen, bai. euskeraz egin nuen, erderaz, eta Oteizarekin egin behar nuen egiten nahi ez, Arantzazu bukatu zuenean, nik Zarautzen alkarren ondoan bizi ginen, da alkarre egunero ikuste genuen, da egunero hitz egiten genuen alkarrekin. Eta bukatu zuenean, bukatzear zegoela, eskatu nion behin, Jorge elkarrizketa bat egin behar izut, eta esan zian, Iriondo, izenez behinez, Iriondo, yo estoy condenado a morir en silencio mientras no sepa expresarme en euskera como tú. Fikzionatutako pasartea. Buenas, Iriondo. Hombre, señor Oteiza, ¿qué tal? Ahora que habéis terminado el proyecto de Adanzazu, un día de estos te querría hacer una entrevista. Iriondo, yo estoy condenado a morir en silencio mientras no sepa expresarme en euskera como tú. Oteiza diario baskon? Nolatan? Jose Miguel, guk ba aldaukagu alambrerik gabeko mikrofonorik? Bai, Oso ondo, Oteizari elkarrizketa egin behar diot nik. Eta bukatuta gero esan nion, Oteizari esan nion, gaina gazteleraz, euskaraz baizekien, bere arantzetako bat hori izan bizitzan. Eta esan nion, oye, te he grabado todo. Te he grabado todo. Y lo vamos a dar tal cual. Da, pensatu nahi, oin, ia ze esaten dian, kaskailu honek, ia ze esaten dian, da esan ziren, esas son unas entrevistas, sino las mierdas que hacéis. Eta, ala, egun hortan bertan, eman nuen oso osorik, eman nuen. Betu? Eta handik 3 egunera zinta hori falta zan. Zinta bobinak erabiltzen genituen guk. Falta zan zinta hori, eta pentsatu nuen zein izango zan, baina gero, oraindik ez da denpora asko hiltzala, jesuita bat, eta arek ezabatu zuen zinta hori. Ba, eta zituen jakina, 3 aldiz edo esate zuen, me cago en la Virgen esan zuen 3 aldiz edo, eta me cago en Dios ez dakizen bat aldiz esan zuen. Eta, klaro, hori Elizaren irrati batean, ba, eta neri normala iruditu itzaidan, Bai. maldizio horiek normala dira. Bai. Osea, normalak dira gure artean. Bai, gure hartan bai. Bai, eta horregatik izkutatu zen elkarrizketa hori. Hori falta da, material guzti hori Koldo Mitxilenan dago gaur egun, baina falta dira 2 elkarrizketa horiek. Eta falta da beste bat, zeak hori nola da, anoetan munduko pelota txapelketa jokatzen ari zila Joseba Elosegik salto egin zuenekoa. Egun hortan, Jose Maria Antzatania eginan zuzenean ematen, irratirako zuzenean eginan, da nik alako batean ikusi nuen, goiko soloritik nola gizon batek salto egin zuen, baina sutan salto egin zuen. Nik nuen pentsatzen, haintoki txikian, hainbeste polizi batzuk uniformedunak, beste batzuk sekretak, hainbeste egon behar zuenik. Inguratu zuten, eta guk segitu egin genuen, esan genuen ez dakigu zer pasatzen da segitu genuen, eta hori ere falta da, grabazioetan falta da hori ere. Bai. Bildurra, zensuraren bildurra. Bai. Ja, hori zer esan ote genuen edo ezabatu egin zuen. Eta hain zuzen, lehen esan dean bera izan zen hori ezabatu zuena ere. Bai. Bai, zu Loyola irratian hasi zinen, ez, Jose Mari? Eta noski, zuk ere zentsurak eta jasan izan zenituen. Batetik, okerrez banago, 1975ean Fragaren lega baten ondorioz, irratia itxi egin zuten. Bai. Hori izan zen, legea ezan Fraga Iribarnerena, legea zan Europa guztirako. Zan, hau da, OM, uin ertainiko zeak frekuentziak, esaten zuen, para regular las frecuencias en onda media. Hortarako zonda batez ere hor Frantziak estutzen zuen, Frantziko irratietan sartzen ginalata. Baina hori Fraga Iribarnek oraindik indartu egin zuen. Eta goari ginean, OM-en emititzen genuen, eta 75ko uztailaren 22an, eguardiko 12an, irratia itxi behar izan genuen. Eta orduan esan ziguten, bueno, nahi badezute FM-en hasi, frekuentzia modulatuan hasi nahi badezute, esan ziguten, eta inok etzekien frekuentzia modulatua zertzan, ez da teknikoek ere.
Eta justu, handik urtebetera, 76ko uztailaren 31an hasi ginen berriro emititzen FM-en. Baina bitarte hortan guk zenbat etxe, kale eta basarri zenbat etxe pasatu genuen, gure FM hartzeko sintonizadore txiki batzu egin gintuen, Philips Askarrekin, Bai. eta gure frekuentziarekin bakarrik. Ta nola entxufatu behar zan, da gero ze antena jarri behar zan. Antenak ipintzen da horiek banatzen, pasatu genitun Gipuzkoako eta alde honetako, zer Leiz Bailerako basarrita kale, zientoka pasatu genituen. Eta ez genuen kobratzen, da zerbait ordaintzeko berak egiten ziguten, gaztata ardoa edo zerbait eman, da iluntzean etxera joate ginean berdoz. Bueno. Bai. Baina, alegia, frekuentzia modulatoran hasi ginen, baina ez genekien nundik entzunko gintuzten. Ez genekien ninola ere frekuentzia modulatuek zer, eta pentsa antena jarri genuen Itxumendiko tontorrean. Bai. Por cierto, ez da Itxumendi. Katastroan ala jartzen du, baina hori da Iturriberri da, txontxor hori. Itxumendi dago kaminoz beste aldetik egin zuzen. Gu bainekien hori, baina isildu egin ginen. Isildu egin ginen, bazpare. Bai, eta hortik izate, hortik arrasate aldea, Leiz Bailera earki harrapatzen dugu. Bergara ere bai, hortik Urola Bailera, Goierri aldea sartuko gara, Gasteiz harrapatuko dugu, gero Durango aldea harrapatuko dugu, eta horrela, eta azkenean, bakizu ez dakit euskeraz nola esango da, nori erdea esaten dute, sonola flauta por casualidad. Azkenik ondo eta izegon, baina horrein genuelan ikaragarria. Bai. Eta hori ere ipatu nahi nizun, ze beste gertaera latz bat ere bizi izan behar izan zenuten, Loiolako herri irratian, 1977ko ekainaren 11an, hori lehertu egin zuten? Bai, bomba jarri eta lehertu egin zuten Itxumendiko zeak, misio zentroa lehertu egin zuten, eta gainera bazekiten ondo kalkulauta zeukaten zer egin behar zuten. Hau da, Jose Badiola, antena zaina, aneoten zan, eta momentu baten hatxizan bere etxean gertu bizizan, hatxizan bere etxeraino afaltzera, afalduta gero igotzeko. Hatxizan, afalduta igozanean, lehertuta zegoen. Gau horretan, 77ko eta ekainaren 11an. Eta hor, gero azaldu ziran zerak eta Batallón Basko Español eta Legioneros de Cristo Rey eta azaldu ziran. Eta gogoratzen naiz Imanol Zinkunegi izenak bilok igo ginen, goiza eta hartan ikustera, eta zegoen dena, baina alturirik handiena metro batean zegoen. Egin zuten, austu egin zuten. Txirbildu egin zuten, Urolaldean asko esaten da hori, jota txirbildu egin zuten, etxe osoa eta transmisore eta denak txikitu zituzten. Eta Imanol Zinkunegik eta hau guardia zibilek igozira momentu hortan, hau garbituko deute nork egin duen hau ez da garbituko, ez da esango inoiz nork egin duen, nortzu diran Batallón Basko Español da Guerrilleros de Cristo Rey eta nortzu diran. Eta Imanol Zinkunegiren erantzuna izan zen, nola garbituko, behau edituketa. Fikzionatutako pasartea. Baina zer da hau, dena utzi dute eta, dena txirilduta utzi dute. Emisio zentroen bomba jarritik dute, Imanol. Zer nahi duk, ba? Hemen dator guardia zibila. Hau garbituko ote dute. Nork? Hau ez duk garbituko. Ez da esango inoiz nork egin duen. Nola garbituko dute ba, berauek dituk eta hau egin dutenak. Isildu egin nahi zintuzteten? Isildu nahi gintuzten, isildu gintuzten, baina 3. egunerako berri antenan geunden. Berriro antenan geunden. Eta nola egin zenuten hori? Bueno, hasi oska, Madrida oska hasi, ia transmisorek, FM-ko transmisorek bat zegoen salgai, eta gu ordurako ibilita ginean tekniko bat Moniko Madridiko tekniko gazte bat zan, ingeniero gazte bat, ari hotzein ginen, eta madien baute da, eta ordu bete baino lehen hotzein zigun, badago bat, itame bat dago, marka itame bat dago. Gero Gates erabilizira, baina itame zan marka espainola, baina hori zegoen. Eta esan ze, 2 kilowatioko itame bat dago salduko litzakena. Eta junta ekarri,
ez genekien nola ordainduko genuen, ez genekien, ez genuen dirurik, baina esan genuen, pasatzen da, ekarri, zera ipini, ala moduzko momentuko bordaxar bat, txabolaxar bat egin, eta 3 egun barru berriz emititzen geunden, baina geroia dena konponduta egitera, eta hor ikaragarria da guri herriek eman zigun erantzuna. Gutxi gora bera, guri kostaitzaigun etxe berria egitea, eta antena berriak, eta transmisore berria, eta gutxi gora bera, garai hartako 17 milioi peseta kostaitzaigun. Baina jendeari eske hasi, eta jendeak duro bat, 10 duro, 5 duro, 20 duro, 1000 peseta, 19 milioi bildu genitun. Hau da, 2 milioi sobratu iztaizkigun hortik. Eta gogoratzen nahi sortun, gure zuzendaria Joan Lekuona Urrutiak speech bat idatzi zuen erderaz, eta esan zian, hau euskeratuko aldia zute, euskeratu nion da badaukat, euskera da egin nuenaren kopila badaukat. Eta esaldietako bat da, sekula gehiago ezin izango du Loiolako herriratiak herriarena estanik. Bai. Hori erderazo, gutxi hola esatzen zuen, nik hola euskeratu nion. Eta hori izata, gero Loiola ere, bai, herriarena izan zen, baina halako batean zorra egin zituzten, eta halako batean saldu behar izan zuten, frekuentziak saldu behar izan zituzten. Eta itxi ziren Loiola eta Donostia biak itxi ziren. Bai. Aipatu dizkiguzu zentsura kasu batzuk, baina beraz, esan beharko da, zentsura garaia bizi zenutela, eta zer daukazu hor gogoan, zer izan zen hori bizitzea? Zentsura, zertzan. Bai. Pentsatzen den, nik nire semeetatik kalkulatzen dut. Zentsura zertzan da, ez dute inola ere, hori ze izan dute, baina zertzan hori, zein zan Franko eta zertzan frankismoa, eta Franko txarra zan oso iztoa, frankismoa oso txarra zan, eta batez ere oso txarra ziran herrietako, gure herri santu honetako herrietako monagilo malapartatuak txarrako ziran. Zentzura zertzan, guk egunero urren eguneko gidoia Donostiako informazio turismora biali behar izaten genuen. Egunero bialtzen zan. Eta handik urrengo egunean, emititua gero etortzan, no radiable o radiable etortzan. Baina askotan no radiable jartzen zuena, baina eman da dago. Hor, 1975ean, bazan programa bat, eguerdiko 12etan txaro arteak egiten zuena, Laura Sekuk, zuzenin egiten zan. Zuzenin egiten zan. Eta alari zala galdera zan, Zaragozatik ez da ginoa birien hor gaztelu bat nola du izena, gaztelu famatu horren nola du izena. Eta entzule batek, telefono zuzenean, otsein zuen, eta esan zuen, castellano zan da, esan zuen, me puede repetir la pregunta? Errepikatu zion galdera. Eta esan zion, mañana todos a la huelga, no salgáis amas de casa, no salgáis de Franca. Zeurrengo unean zan, txikita otagiren juizioa. Eta orduan, hori zalata, berriro, bat, beraldiko isuna izan genuen, eta hori zalata, pentsatu zentsura zemateino refinatuta zeukan jende honek, gerragaraiko, Frankoren lege bat zeratu zuten. Bakizu zer dan buklen emititzea zer dan? Bineta berriz ez? Ez. Hau da, ni harina izen baino 10 segundo beranduago ateratzen da. Bale. 10 segundo beranduago. Eta hori egin behar izan genuen, 75etik, baina Espainia guztiko irrati guztietan sartu zen lege hori. Batetik bestea, guk egin genuen zeagatik. Gu salatu gintuzten, baina Espainia guztiko. Eta hori zan, 38ko gerrako lege bat zan, hori, Frankoren lege bat zan. Eta hor sartu gineanku sistema buklen, baina jakin hau gesatu den sistema bukle aplikatzen dute. Baina misioa eman da urrengo egunean, 24 ordua grabatuta, informazio turismora eraman behar izaten ziran. Hau da, zinta mantso batean, zinta bobina hundi mantso batean, 24 ordua grabatu, eta eramaten zan, Donostiako delegaziora. Nik ez da egiten entzungo zuten, nik ez dut pentsatzen, baina zatin batzuk entzungo zituzten. Baina guretzat psikologiko zertzan hori. Hau da, nola kontrolatzen gintuzten. Eta beldurra sentituko zenuten, Jakina, guk lehenengo genukan zentsura. Eta zentsura baino lehenago genukan autozentsura.
autozensura. Ze, 75 esan duzuela, onda media itxi zigutenean, salaketa ziran. 3 salaketa oso famatua ziran. Bat, iluntzero errosarioa, eta gero ere esaten zen, 8 errosario santua. Eta alako animaren alde, eta beste alakoen animaren alde, eta beste orain 10 urte hiltzan, ez dakiz, erretzen da. Bazan, bat, Jose Antonio Agirreren animaren alde. Eta orduan salaketa zen. Jose Antonio Agirreren animaren alde, errezatzen genuela iluntzero errosaioa. Radio Nazionalarekin, Diario Hablado de Radio Nacional, ordu bitardietan eta gaueko 10etan, berandu konektatzen genuela. Eta bukatu baino leheno mozten genuela. Eta bego beste bazan, emisora de tendencia subversiva. Eta jakina, Jose Antonio Agirreren errosaioena egia zen, baina ez zuten jakin bigarren abizena nola zuen. Bigarren abizena zen Jose Antonio Agirre Lustondo, azpeitiko bat. Baina Jose Antonio Agirre hauek, esan zuten, harrapatu ditugu Jose Antonio Agirren, baina alari itxi intziguten. Eta hor, itxi eta egin genuen, hau da, probintzi bakoitzean ezin zitezken egon kate bereko 2 irrati. Eta guk garai hortan egin ala egin genuen, bagenekien Palentziako obispoak, Palentzian ez zuela herri irratirik jarri nahi. Ez zutela kastu horitiko, ez zutela dirurik, eta ez zutela jarriko. Eta guk orduan Palentziko obispoarekin hitz egin, da hanko frekuentzia ekartzeko baimena izan genuen. Baina gure zentralak, Madridek ez zuen begionez ikusi hori. Eta zeak ministerioak, informazio turismo ministerioak ez zuen begionez ikusi hori. Eta hala ere itxi ingintuzten. Hor, garai hartan Gipuzkoan zegoen gozain bedenkatu bat, doktor nola zan, Monseñor Bereziartua, bidaniko semea, baina benetan karka benetakoa zan, Monseñor Bereziartua hau. Eta honek ez zuen onena jo genuen, zuzendariek joan lekuen aurrutia jo zuen onena, eta hau ez zan mogitu ezertarako. Eta gero, esan omen zuen behin damu zuela, ez zala mogitu ezertarako, zepena. Pasata gero. Eta holako zensurak, eta gero genuen jakinian esate bateko, kantariak. Kantariak da ez euskerazkoak, bakarrik gehienak euskerazkoak, baina esate bateako guk Nabuko opera ezagutzen duzu, hor bada koro de esklabos bat, da oso edarra da, koru bat, harrigarri edarra da, baina koro de esklabos da. Hori debekatuta genuen esate bateko. Debekatuta genuen, eta alemanez kantatzen da, inok ez zigen esate zuen, baina hori debekatuta geneukan. Gernikako horbala debekatuta geneukan. Eta gero hasi zianean, ez dokamairuko jendia. Gu ez dokamairu hasi baino lehenago, hasi ginean grabatzen. Julian Lekona, Benito Lertxundi, Mikel Laboa, hauekin danakin grabazio asko, 57 fitxa badauzkat, orduan egindako grabazioenak. Eta grabazioen hasi ginean da, hoien kanta asko, hemen Arrasate, Jose Mari Larrañaga, Jose Antonio Villar, eta horietanak, horiek denak debekatuta genituen, eta bagenuen zerrenda bat, kantantes y grupos prohibidos. Horietanak azaltzen ziran. Eta gero bazan beste zerrenda bat ondik beneno gehiago zuena, kantantes y grupos recomendados. Eta horre bai benetako pozoina zuela. Bai, Horre bai zuela benetako pozoina, saldu jendia. Bai. Eta orduan hor, letrak, hau da, euskerazko letra, baina erderatuta bidalien behar izaten genuen, informazio turismora bidali behar izaten genuen. Gu bertsolari asko eman genuen garai hartan. Dani herri bertso jaialdiak antolatzen ere bai, aurkezten asko ibili nintzen. Urte batean, atzo komentatu nuen Zarauzko kazetari batekin, 76 jaialditan jarri nituen ze gaiak. Eta Uztapide mututu zan egunean, famatua izan zan, 72ko aprilaren 30. Anoetan, zeruko argiaren aldeko jaialdi bazan. Eta gaia eman hien, ziren Uztapide, Jose Lizaso, Azpilaga eta Gorrotxategi. Eta gaia eman hien odolkiak ordainetan. Jakina horrek esan nahi duen guztiarekin, odolkiak ordainetan. Baina gero hori, informazio turismora bialtzeko odolkiak ordainetan. Itzulitan nola jarri, vieja tradición en el país de llevar presentes cuando se hace la matanza del cerdo. Vieja tradición. Da hor, jakina,
gero Uztapideren bertsoa izan zen hor, gero urrengo gaian mututu zen, gaia izan zen, nola egingo ditugu odolkionak zerririk handiena Madrilen daude eta. Gai jartzailea eta lau bertsolariak, bostok izuna jarri ziguten. Hori galdetu behar nizun, bertsolariek berak zer kantatuko zuen ere aurreikusi bertzuen? Baina etzekien, da hor anedota polit bat, behin Lazkao txiki omen zijoan, Getarian bertsotara omen zijoan. Da Zarauz da Getari artean, guardia zibilak alto eman zioten. Fikzionatutako pasartea. Alto! Alto! ¿A dónde va? Lazkao txiki hacia Getaria. ¿A qué va usted a la Guetaria? A cantar. ¿Y qué va a cantar usted? Versos. ¿Y qué versos va a cantar? Ah, no sabemos qué tema nos van a poner. ¿Qué cantores de mierda son estos que no saben qué van a cantar? ¡Siga! Hau dukau, Euskal Herriko paisajia. Jakina, bertsolariek ez zekien, baina gu gaia deklaratu egin behar genuen. Eta gero jaialdietan, han egoten ziran, etzan uniforme du nik juten jaialdi horietara. Baina nik ezagutu nuen jendea jaialdi horietara joaten zana, ia zer esaten zuten, nota hartu, ni bakit 72ko Uztapideren hartakoa zenek jarri zuen izuna, abertzale fin bat, Oiartzuarra izatez. Bai. Baina arek firmauta zegoen izuna, jakin genuen hori. Baina, hau da, benenoa ziran helen esan dean bezala, herrietako monagilo horiek ziran benenoak. Beste batean, hemen oso zea polita da, arrasatiko ez dakitoin badagoen guria zinematokia. Saloi bazan, ez da, uste, etxiek intzituztela hor uste dut. Bai, hor jaialdi bazan, da jaialdi hori nik aurkeztu nuen. Eta ari nintzen, jaialdi ostiral gau batean zan, ostiral arras batean, eta ari nintzen jaialdia presentatzean nintzen, Pantsoa eta Peio presentatu behar nituen, eta zuten bigarren jaialdiek Gipuzkoan, lehenengo eman zuten Bergaran. Nik rekomendatuta, eta bigarren arrastaten eman zuten. Eta ari nintzen presentatzen, alako batean, atzeko batean, gela ilunpean zegoen. Alako batean, atzeko batean ikusi nuen hiru lau trikornio driz egiten zutenak, trikornioak, guardia zibilak, eta batek diarre egin zuen, tienen 5 minutos para desalojar la sala. Eta 5 minutuetatik 4 sobratu ditzaizkigun. Espantada. Baina, holako psikos zera hori, beste batean Eibarko Astelena pelotalekuan, Eibarko Mogel ikastoran aldeko jaialdia zan. Eta eginan, jaialdi erdialdera junginan, eta etorri zan guardia zibil pareja bat, bomba baten anuntzioa zegoela, eta pelotalekua ustu egin behar zela. Ustu egin behar zan. Bomba horren anuntzioa nork eman zuen. Beak, edo inork ez, baina bea hoiz sortu itzaien, eta horrelako egiten zizkuten, baina hori zan, eguneroko kantua zan hori. Bai. Ondoren, aipatu dituzu bertsolariak, aipatu dituzu Benito Lertxundi, eta aipatu nahiko nizuke ere, honetaz ere hitz egin nahi dugulako, 1965 urriaren 13 zer gertatu zen, Jose Mari? Urriaren 13, begira, jakina, fetxa zeuk ematen dira zuta, beraz, memoria handia egin beharrik ez daukat. Baina badakizu buruz? Guk Santa Cruz egunean, Santa Cruz eguna da, maiatzaren 3 izaten da, ez da? Bai. Maiatzaren 3, Aizarnako festak, eta Aizarnan, baserri gazteriak
urrengo egunerako jaialdi bat antolatu zuen. Hor zeuden Mikel Atxaga eta Jeus Gaztañaga apai zeudena izaran, da jaialdi bat antolatu zuten. Da, jakina, Basarri Gazteriak ez zuen dirurik ordaintzeko eta norbait debalde ikarri behar zuten kantatzera. Eta, jakina, Mikel Atxaga Urnietako semea, eta Lourdes Iriondo Urnietako alaba. Eta horri hotzein zioten da zuen, 3. jaialdia ematen zuena. Eta arratzalde hartan, gu Andragizona joan ginen, hori gure lehenko zo ikusi behar dugu nola kantatzen duen da bar. Joan ginen da gu heldu gineneako jaialdia amaituta zegoen. Eta, bueno, lehenko zua eta orduan azpeitira gure etxera ekarri genuen Lourdes Lotara, eta han kantatu zituen 4 kantak urrungo egunean grabatu nizkion Loiolan. Eta askotan eman genituen, pentsatu maiatzaren bostean egintzan grabazio hori, maiatzaren bostetik uztailaren 22an itxigintuzten arte, hori ematen zan, egunian 2, 3, 4, 5 aldiz ematen zan. Jendeak eskatuala ematen zan. Eta orduan, uda hori pasazan, uda hortan ni pasatu nuen gaizki, jaialdi askotara junez, baina bide batez FM-en hasteko tramiteak egiten. Pasatu nuen uda hori, eta larri oso gaizki pasatu nuen. Eta gogatzen naiz urriaren 5 edo 6 aldian, Lourdes Iriondok dei egin zidan, da esan zidan haizu, hor bada Usurbilen mutil gazte bat, Josean Arzabal firmatzen zuen lehengo, Josean Arzabal, zurekin da nerekin bilera bat egin nahi du. Eta, bueno, bilera eguna jarri genuen, Zarauzko Euromar garai hartan hotela zan, kafetegian jarri genuen bilera hori, urriaren 13-rako, eta nik ez nekien zertaran indua, baina han nintzen. Baina bada ez bada, nik juten nintzen toki guztietara eramaten nuen nire uerra, nire alkauetea, beti zintzilik. 8 kilo bakarri pixatzen zituen. Gaur eguneko iruditzaizu 8 kilo asko dala, eta ni gaur eguneko garabagailuak hori, eta nik ere badauzkat eskuan eraman, edo eraman da egiten dezu. Baina gara hartan, uerra zan, txien daukat, uerra zan bitxi bat zan, da, eraman nuen, baina hasi zan, da, bueno, Josean Artze enamorauta zegoen Loiolan egin nuen kanpainarekin. Hau da, kantariak eta trektilariekin, eta bertsolariekin, da egin genuen kanpainarekin zeuta zegoen. Eta aztan, asuntu ezan, santzian, zer egin genezake egin alauetanak zuek egiten dituzuenak, danak taldien egiteko eta talde bat sortzeko eta abar. Han egon ginen. Handik 15 egunera gurean bildu ginen, Azpeitian. Gurean, ez Guria tabernan, norbaitik hori izan nuen da Guria tabernan bildu ginela esaten duta, ez gurean, gure etxean alegia. Gure etxean. Gurean esaten denean da gure etxean. Eta gurean bildu ginen, han egin duen 2. bilera, eta azaroaren lehengo 15 aldian bilera bat konbokatu genuen Donostian Iturrioz tabernan. San Martin kalean, Buen Pastorren aurrez aurre arkupean dago hori. Benito Lertxundik idatzita dauka, kursal zaharrean biltzen omen ginela gezurra. Gurean bildu ginen, gureako, Iturriozko sotoan bildu ginen. Han egin genuen bilera bat, nik eraman nituen, Azpeitik eraman nituen, Julian Lekuona, Aizpurutxon apaiz zegoen orduan, nik eraman nuen, Jose Luis Frantzesena, Schubert gure iloba, nik eraman nuen, eta Azpeitiko jeginen, da han bildu ginen talde bat. Eta han hitzein genuen, luze eta zabal hitzein genuen, han zan Nemesio Etxaniz apaiza ere. Nemesio Etxaniz apaizak 51an publikatu zuen liburu bat kantakantari. Eta bere obsesioa zan da, kantakantarin daude, harritzekoa txatxatxak eta rumbak eta pasodobleak eta letra daude beak egindakoa, baina oso letra polita dira. Nahi zuen, pentsa apaiza zan, eta nahi zuen euskal gaztediak euskeraz dantzan egin zezala. Ez zuen esaten ez dezala dantzan egin. Euskal dantzariak euskeraz dantzan egin dezala, eta hori zan bere obsesioa, eta bilera hartan antzan hori ere. Handik 15 egunera bildu ginen, bilera hortan erabak izan, aurrengo bilerarako handik 15 egunerako, izenak, taldearentzako izenak eramaten genituen da, eta nahi bete izan den nek 3 eraman dituen, baina geho lotsatu egin izan. Eta Josean Artzek gurean ikusita zuen liburu bat, Resurrezio Maria de Azkueren Euskal Herriaren jakintza, eta eskatu zian, ia utziko nion irakurtzeko. Por cierto, hiltzan da ez zit entregatu liburu hori. Ez dakit nun egongo da, seguro asko Koldo Mitxelenan egongo da.
baina, bengo, zerbizio nahi zuen. Han irakurri zuen Jose Anartzek Martintxo Errementariaren ipuñan irakurri zuen. Da, arek eraman zuen, eta gainera komentatu zuen, zeakin Jorge Oteizarekin egon zala, eta komentatu egin ziolta, esan zula, fenomeno, muy bonito, el maleficio del número 13, bonito, precioso, eta esan zula, baina hori, hau da, izena, Jose Anartzek eraman zuen, eta hemen zuen hurbileko jende askok, hitzaldi askotan esan duen bezala, ez zuen izena Jorge Oteiza jarri. Hori jarri zuen, eraman zuen Jose Anartzek. Eta han, hau batez onartu genuen. Ez doka mairu. Danoi polita iruditu izaiundanik papel batean emazkien apuntauta iru, bat zan euskaldunak, eta lotsatu initzan da, erretiratu inuen dena. Eta horrela zan izena, eta hori urriaren 13ko historia hori da. Bai, eta ez dok, noski, ez dok 13ko astapen horretan zu izan zinen, ez dakit ez dok 13ko kulturgileek jasan izan zuten zentsura ere zuk ere ezagutu zenuen edo? Noski. Bueno, ez dok 13, ez dok 13 barrun egon izan, baga bigaiga izan arte, eta gero jakina neukan irratian, irratian gaur eguneko gure irratietako motilek egunean programa bat eta egiten dute, guk 3 programa egiten genituen, eta gero gaina asteburuetan eta pelota partiduak ematera zuzenean, eta gero egiten genuen danetatik. Danetatik gaizki, baina danetatik egiten genuen. Gaizki edo ez dakit. Nola, ala egiten genuen, baina danetatik egiten genuen, pentsatzeko astirik gabe. Eta hori da, nik bigaiga izanean, utzi nuen, taldearekin segitu nuen, ni taldean egon izan beti, taldetik oso hurbil. Eta gainera, taldeak zentsurak izan zituen, baina zentsura oso zibilinoak, esate bateko. La Voz de Espainian publikatu zan artikulu bat, castellano zakina, alegia esaten zuen, taldeak ez zuela ezer berririk ekartzen, zekala ezer berririk. Musika txarra, letra txarrak, dana zan negatibua zan. Ez zuela, bera zer egiten zuen talde horrek, eta zer ote zebilen talde hori, zer ote zan. Larraizko jaialdi famatuarekin egin zuten bezala, Larraizko akelarrea, ni Larraitzenan izan. Larraizko jaialdi hartan, eta hotza pasatu nuen, tontoa baino gehiago pasatu nuen, hotza egiten zuen. Eta geroan, bakoren zeak eta, hori ziren, zemai kronista ultraren zerak. Ultrak, ordukoak oinere segitu egiten dute, oinere ultra berak segitzen dute. Eta hori da. Eta ez dakit zertan ninduan, hastu nahiz. Zu beraz ez doka mairu barruan zen. Barruan egon. Zentsura, eta garai hartan haieketan Nekane Oiarbide, taldeko idazkari hartu genuen arte, Nekane Oiarbide idazkari ona, fina, eta asko dakien, eta ez du elkarrizketarik eta ez du nahi, ez zaio gustatzen, Donostian bizi da. Eta ua idazkari hartu genuen arte, idazkari lanak ere Lurde Siriondok egiten zituen. Eta egia da, bilera bakoitzien nik neure akta egiten, nuela apuntatzen dituen zein izan zidan, begiratu, zein izan zidan da abar, apuntatu. Beste inoket zuen aktarik eta egiten. Eta zentsura jakina, joan bertzan, letra bat programa, ze programa zan. Zein kantari ziren, kantari bakoitza zer kantatuko zuen. Julian Lekuonak, Elisa Pobrea, denontzat hobea, una iglesia pobre, mejor para todos. Hau da, euskeraz eta erderaz. Oie bialeta, oiek Lurdesek egiten zituen, oiek asko, gero Nekanek egiten zituen oiedanak, baina dana behali berzan, eta han batzuk ziren, ez dago, ez prohibido, eta orduan prohibido jartzen zutenean, batzutan errespetatzen, baina beste batzutan ez. Eta esaten genuen, hemen zein jungo da, gu pentsatzen genuen, ezgaeko ordezkarien beti jungo da, zer kantatu dan, da azkenean papela betetzera beti jungo da. Ezgaekoak inoiz zuten utsegiten, oin ez dakit nola ibiltzen diran. Baina gero pentsatzen genuen, baina hemen beste txibatoak ere ongo dira, eta gertatu zen inoiz, alako programa eta alako kantu omentzeu dela, baina beste alako kantatu omentzuela norbaiteko, Benitoko, Xabierreko dana alak kantatu omentzuela, eta isunak. Horre zentsura zegoen presente momentu guztietan. Eta esate batako hitz bat madarikatua zan, Euskadi hitza ez hitziteken esan sekula inoiz. Euskadi hitza zan zeak. Eta hor, Michel Labegerik egin zituen 2 diskotan,
Bi disko horiek nik 74an eskuratu nituen. Pierres Lartzabal apaisa ekarri zizkian, Irungo taberna batea ekarri zizkian. Eta nik disko jogondik ere badauzkat. Eta etxean, bada ezpa ere, Guardia Zibil etortzen baldin bazan ere, sukaldeko labearen txapapean egoten ziren disko horiek. Pentsa zematerainoko bildurra genuen. Eta garai hartan bazan azpeitian, bazan gero hiltzuten Guardia Zibil bat, Cabo Posada, bazan, beti hori ibiltzen zen autoan, zuen 850 Seat bat zuen, bi lehiua zabalduta, bi belarri egipinta, zer entzungo. Eta zan gaiztua, oso gaiztua zan. Eta horren bildurrez, pentsatu, sukaldean, labeko txapapean diskoa gordeta. Bai. Eta horretaraino. Eta gero besteak hasi ziranean ezikitzen karnet artista, hau da, variedades artista bat, atea bertzan karnet bat, ipadet, nunbaitean karnet hori, karnet, hau da, ofiziala, Informazio y Turismo Ministerioaren karnet ofiziala, aurkezle izateko. Ez diate sekula inoiz eskatu, ez ziaten eskatu. Baina atera behar izan nuen. Eta esamina izatezan, txalapartariak. Hartzean nahiak txalaparta jotzen, Donostian esaminatu ziren. Donostian esaminatu ziren, da hau juntziren, da juradu jakina Informazio y Turismo jarritako juradua, eta hau txalaparta jotzen, da juradu galkarri begira, esto que es. Jose Mari, gure saiora etortzen diren guzti amaitzeko egiten diegu gure saioko galderatxoa edo. Zuk aipatu dizkiguzu zure bizi dituzun, borrokatu dituzun zure ideiak, bizipenak aipatu dizkiguzu. Barkatu, hemen esan ez dizudatana da, hau da, nik hasi nitzanean lanean, ninuen irratia gazteleraz, duintasunez egiten baldin bada, zergatik ez du euskeraz duintasunez egin behar. Hori zan, burun sartu, munetaraino sartutan euken, eta hor, Loiolako ekipo osoak benetan lagundu ziren. Orain zure. Bai, hori amaitzeko ordua laizter ailegatuko zaigulako. Jose Mari, gure saiora etortzen diren guzti egiten diogu gure saioko galderatxoa edo. Zuk aipatu dizkiguzu, ez? Zure borrokak, zure bizipenak, zure estenak deituko diogu guk. Eta esten horiek eten dizute sinisten duzun horretan borrokatzeko grina edo? Esten horiek ez. Bakizu, guatzen naiz, 83ko apirilaren 12an junitzan, plaza atera nuen, ETB-en, da junitzan, asteburuetako informatibo eta kiroletako erreatore buru junitzan. Eta lehengo Amatiño zegoen gara hartan informatiboetako arduradun, eta Amatiño hori egin nion galdera izan zen, Amatiño, zensura kontuan da baldaukak zerbait izan behar, ni bestela, por libre biliko nauke, baldaukak zerbait biliar egiten, hori lehenko kontua zuen, motel, hori lehenko kontua zuen, hemen itxak zensurarik, bakarrik, zerak NG bat, notizio bat egitera juten danean, da batez ere politiko bat elkarrezitera juten danean, ez zela erabili kamaran gran angularra sekula. Bakizu, gran angularrak zara egiten duen, kamara atzean dagoenak gainiko du. Gran angularra gertu-gertutik sartzen maizut, arpegia egiten dizu borobildu, okertu. Arpegia egiten dizu okertu. Gran angularrak hartzen du dana, baina egiten du okertu. Hau da, disfrazatu egiten du, imagina. Bakarrik hoize zeok, beste zentzureik etxak hemen. Eta gainerakoan, ETB-en pena zan, nek egia zan klandestinidade hartan bizitzia gustatu itzaian. Hor sentitzen itzan, norbait. Hor, dauzkal milean edo asunto honetan. Baina, esate bateko, txikita otaigi hiltzituztenian. Nek noar bera jutea intentatu nuen, da gure jaiotetxe horrien gelditu ninduten. Banekien geldituko nindutela. Eta noran ninduan da esan nien, noar beha esaten maiet, eta ez nire etxea hori da, auto hemen utzita segi. Auto antxe beren onduen utzita junitzan. Ze egin ere. Eta horrelakoak, eta gero beste batian,
Eibarren hil zuten mutil gazte bat, una bala perdida, Burgosko juizioko garaian, manifestazioan, una bala perdidak mutil gazte bat hil zuen Eibarren. Eta Eibarren hileta zan, da nik intentatu nuen da banekien. Hau da, Loiolatik askaratetik unitzan, baina Elgoibartik zean, Maltzagan, antzegoen kontrola, banekien etzegoela pasatzerik, santzeaten ez. Handiko atzeatu, igonitzan San Pedroa. Arrateatzen San Pedroa igonitzan. Handik arratetik bera hatxita intentatu garen ez. Urna ermura junitzan da ermutik ez. Da urna elgetara junitzan da elgetatik ez. Da banekien hori pasatuko zala, baina nik saiakera hori egin behar nuen. Haura, neure satisfazio oso personaleako saiakera hori egin behar nuen. Da hemen, behin zensurak, ia zensurak oine badaude, baina larogeira ezkeotaiak gauzak pixka lasaitu zeranean, hor pentsatzen nuen, ezote ginean burruka hartan hobeto bizi. Eta gaur ikusten dut garbi, eta askotan esan dut hori, euskeraren kontuan, ze militantziaren falta dagoen. Hau da, erakundetatik hasita, ze militantziaren falta dagoen. Da gure garaian, gure taldean, zeuden euskeraren oso kontra zeudenak. Esate bateko, lehen esan dut, Loionan errosarioa esaten zan, egunero, letaniak latinez. Da behin lekunak esan zean, ausartuko zinak hauek euskeratzea, da euskeratuta haude, horixeren urte guztiko mezabezperatan euskeratuta haude. Da esan zean, atea fotokopiak eta banatu, Karmelok esaten zuen neska batekin, da nik beste neska batekin txandaka. Orduan, lehenengo letaniak euskeraz nahi tokatu izan, ze Karmelo klaseak ematen zituen Azpeitiko institutuan, eta egun hartan nahi tokatu, eta letania nik esan dituen euskeraz. Azpeitin baziran familia gero ere errosa juezatzen zutenak, eta letaniak etortzenen itzaltzen zutenak, nik esan dituelako. Nire hori jakitea pixkat pustu egiten dituen horrek. Bai. Jose Mari, ez dakizu ze gustora egon naizen zure kontu guztiek entzuten, ezagutzen ez nituenak. Beraz, eskerrik asko hemen izateagatik. Nahi zuten arte. Ondik gelditzen da anedota, zientoka anedota daude. Baina nek, pena bat ematen dit, alde batea ez da, hobeko da ez da. Zensurarekin ze sufritu genuen, hori zuen belaunaldiak eta zuen aurreko belaunaldiak ere nire semeak esate bateko, zuen aurreko belaunaldikoa dira. Ez dute inoiz hakingo. Ez zeate inoiz konturatuko zentsura hori ze izan zan. Eta zentsura horrek ekartze zuen autozentsura txarragoa zan. Zordon, bazpare, hau. Eta beti ibiltzen ginean, gauzak erdi esaten. Odolkiak ordainetan, ez tezu ezer esaten, baina zu bakizu bersola ez esaten nahi duen. Bakizu zeak. Edo esaten da zeak beste bakoatzen naiz lastozko izatza duenak suari bildur. Bakizu, hau da, gezurretan dabilenak, edo oker dabilenak, baki azken izango duen da. Hori norbait Ametsar Zailuzek esan zuen, gai filosofikoa jartzea gustatzen omen zaigula eta egia zan, gai filosofikoa, erdi filosofikoak, baina politiko xamarra ziren. Eskerrik asko Jose Mari gurean izateagatik benetan. Eskerra zoroi. Eta eskerrik asko entzulei ere, gaurkoan Jose Mari Iriondoren eztenak entzuten egoteagatik, eta egongo gara ezten gehiagoren esperoan, eskerrik asko entzule berriz ere, gurean izateagatik. Beste bat arte, aio! Gaztegera gazte, taz gaude konforme, nere abestia ez da politika, justizia nahi dut egiak agertu, gizonak daduzkan eskubide horiek kumplitu ditezen bihotz ez abestu, ez noa inoren kontra egia maite du. Gaztegera gazte, ez gaude konforme, mundu garrigo bat, bizi nahi gentuke, gezurraren kontra injustizirik ez. Gaztegera gazte, ez gaude konforme, gaztegera lako maitasun batean, sinistu nahi dugu, baina baita ere,
badakigu munduan dagozten gezur eta gorroto, injustizia asko, gauza hoien kontra abestu nahi dugu. Gazte gera gazte, eta ez gaude konforme, mundu garrigo bat bizi nahi genduke, gezurraren kontra injustizirik ez. Gazte gera gazte, eta ez gaude konforme,